Oso zirkuitu interesgarria daukagu hemen. Bi transistore horlaxe, G muturra berdinarekin, beste honen GD-arekin konektatuta, eta beste ariketa batzutan ikusi duzu horrekin azetasun gunean lan egiten duela, horrela jarrita. Gero beste hau bi resistentzia berdinekin. Eta esan dizut hau, zirkuito interesgarria dela, zeren egoera praktikotan asko erabiltzen da. Guk, ebatzi, ebazpen ariketa bezala ikusi behar dugu, baina aurrerago ikusiko duzu hau intensitate iturri bezala funtzionatzen. Hala ere, bueno, utzi dezagun hori eta hasi gaitezen hemen gauzak aztertzen ia zer daukagun. A ber, hemen izan behar dugu intensitate bat, ID bat, pasatzen dela hemendik. Hemen izan behar dugu beste bat, ID bi, ID bi, pasatzen dela erristentziantatik eta hemendik. Suposatu behar dugu, beti bezala, ariketa guzti hauetan, asetuta daudela biak. Ez badaude, ikusiko dugu gero gune omikoan dauden edo ez. Baina, ariketa gehienetan asetuta egon behar dira eta aplikazio praktiko gehienetan horrela esan nahi duguta. Asetuta baldin badaude, hasi gaitezen lehen da biziko transistoretik. Q bat, ja. Bere ekuazioak izan behar dira, hau isi, ID bat da berdin, bere K. Jarriko du ja, bai, jarri behar du. ID bat ez ezaguna, eta bere K amar ber minus iru, zati bi, berdin VGS ken VTH, bere VGS, hau, pues VGS jarri dut, ez ezagun bezala. VGS, dala berdin VDS bezala, baina hemen ez ezagun bezala VGS jarri dut. Ken VTH 0,6 ber bi, bale? Bi ez ezagun. Hala ere, Q bat transistoran ere erresistentzia daukagu, 25 kilomiokoa dela, hemen omlege egiten badugu, pues ID bat hortik pasatzen zaio, eta ID bat izan berda ere bai, bere tensi diferentzia, hau, iru, ken, hemen daukaguna, VD, baina VG konektatu dagoenez, eta VS 0 denez, VD da VG bezala, eta VG da ere bai VGS, beraz, VD beharrean jarri behar dut VGS, ados, bi ekuazio hauetan ez ezagun berdina izateko. Zati resistentziaren balia, hogeita bost K, eta begira, kasu honetan, konexio daukagulako, adar honetan, sistema hau daukagu. Hau hemen jartzen baldin badego, berdin iruken VGS zati hogeita bost K, bera, ekuazio bakar bat, ez ezagun bakarrarekin, VGS. Hau, ebazten badegu, bi emaitza izan behar ditugu, kuadratikoa denez, 0,12 voltio eta voltio bat. Zein da ona? Pues, hau ezin da izan, zeren VTH baino txikiago izango balitz, moztuta gozan, ezan egongo eta beraz, VGS izan behar da voltio bat, dela berdin VG, dela berdin VD. Listo? Kalkulatu ezagun orain ID, hemendik bertatik, hemen ID bat, kalkulatu dezakegu, eta sartzen baldin badegu balioak hemen, iruken bat zati hau, ateratzen da, 80 mikroamper. Bale, kalkulatu ditugu, adar honen tensio guztiak eta intensitatea. Bale, orain zer gertatu behar da hemen. Hemen planteatzen baldin baditugu ekuazioak, izan behar dugu honen ekuazio hau, eta gero, omlegea egiterakoan, VD ez da VGS kasu honetan. Beraz, izan behar ditugu, bi ekuazio, bi ez ezagunekin. VGS ez ezaguna, eta VD ere bai. Baina, badakizu zer ari den gertatzen hemen, bi transistor hauek berdinak dira. Hemen daukagu G eta S. Hemen daukagu honen G eta honen S. Bi kasutan S 0 eta bi kasutan G berdina. Beraz, honen VG, honen VGS eta honen VGS berdinak dira. Ikustazue, konfigurazioetan berdinak dira. Eta transistorak berdinak direnez, honik izan nahi du, asetuta baldin badaude, bien drainatzaile intensitateak ere berdinak izan beharko direla, zeren bietan bete behar da hau, eta balio berdinak izan behar ditugu. Beraz, konfigurazio honetan, bi transistoreak berdinak direnez, bi kasutan VGS berdinak dira, eta horren ondorioz, intensitateak, drainatzaile intensitateak berdinak izan behar dira. Hau kalkulatu dugu, beraz, ide bi, ideia honekin, izan behar da, hemen kalkulatu duguna. Ere bai, 80 mikroamper. Eta hau, horrelaxe funtzionatzen du. Konfigurazio honi horregatik dagoen ez funtzionatzen intensitate iturri bat bezala, zeren hemen konfiguratzen dugu ide bat, nahi duguna, erresistentzia honen arabera, eta transistore hauek horrelaxe konektatuta indartzen dugu hemen intensitate hau izatea. Intensitate iturri bat bezala funtzionatzen ari da
konfigurazio. Horregatik ere, zirkuito honi horrela esaten zaio. Espejo de korriente, korronte izpilua. Hala ere, bueno, aurrerago ikusiko duzu, egoera praktiko batzuetan, orain geratzen zaigu hemen VD kalkulatzea. Ia, hemen baldin badaukagu intensitate hau. Kalkulatu ezagu erresistentzia hortan VR bin, ja, ikusten den, VR bin erortzen den tensioa dela ID2, kalkulatu dugula, ideia honekin, ia, ezkio behagoak. ID2, ID2, bider, RB, larogei mikroamper, bider hogei kilomio horlaxe. Eta hau atera da 1,6 voltio. Begiratzen zuen, hemen leno erortzen ziren 2 voltio, erresistentzia txikiago denez, intensitate berdinarekin gutxixo erortzen da. Horrek esan nahi du VD izan behar dela 3 voltio. Hemengo 3 ken hauek, ken 1,6 voltio, berdin 1,4 voltio. Eta uste dut hauekin kalkulatu ditugula gauza guztiak. Ados, ariketa interesgarria.